Burua atearen irekigunearen parean zeukalako pozik zegoela, baina handik sartzeko zabalegia zuertazu zitzaion gorputza. Halako aldartean egonda, aitari ez zitzaion bururatu noski, beste ate egala irekitzea, Gregorri behar adinako tartea emateko. Gregor lehenbailen bere gelara bidaltzea besterik ez zeukan buruan. Sekula ez zituzkeen baimenduko Gregor zutitu eta agian era hartan sartzeko behar zituen prestaketa korapilatsuak. Inongo oztopurik ez balego bezala ari zitzaion Gregorri bultzaka, zarata artean. Gregorri ez zitzaion iruditzen atzeko ura aita bakar baten ahotsa zenik. Bukatu ziren berriketak, eta Gregorrek ateari ekin zion, gertatu beharrekoa gertatzea. Gorputzaren alde bat gora altxatu zen, atearen tartean okertuta, saiez bat erabat urratuta, ate zurian orban zatarrak geratu ziren, bertan katigatu eta ezingo zen bere kabuz mugitu, alde bateko zangoak airean dardarka, eta beste aldekoak lurraren kontra minberatuta. Orduan aitak atzetik kolpe gogor bat eman da, zegoen lekutik libratu eta egan joan zen, odola mara-mara, bere gela barruraino. Atea makilasi itxi ondoren, azkenean dena isilik zen.